Eta eskolara zenbait arraten zen duen, hemendik eta eskolara? Eta egurdin bere jaten etxera etorten zinen? Bai. Eta gero berriro buelta? Numitik ez. Bai, ni bai. Eskola bentada ez ingresunak. Bai. Gu orduan etorra nintzen, egurdien jaten hogeita txokolatea. Eta plazan, onni minen duen iturri, eta frontoe pelota gehiago. Orduan, mungire bere joten zinen eskolara? Ara, bentadezera? Geuk nire nuen duzen. Zeuok inaugurau? Bai, eta ordako... Ze urtetan, hori gitxin gora bera? Gerra horrean, izan da. Gerra horren. Orduan, mungire joten zinenen, han lotzen zinen? Bai. Ezen duen... Hogeita txokolatea janta. Ni etzen torten egiten. Hau bizireta. Ze ni izena txikerna, Zenbet urteko alde deko zuon artean? 15 na. 15 urte. Bai. Eta zu joan zinenerako orduan ja bizikleta eukizen duen? Bai, bizikletea, egozan eta gero bizikletan etorri zen. Bai. Eta orduan mutileketan eskak batera ibiltzen zinen? Eskolan? Ez. Gela banatan? Aparte. Eta zuok zer aukitzen zen duen? Laukizen dano batera. Bai, laukizen dano... Eta ganera edade diferentetako umek egongo zinen, ez da, danak batera? Eta hemen zer aukizen duen, maistre edo... Maistrea, ez da? Piedad. Arraiak poderazte. Eta euskera zitzen zen duen eskolan? Ko. Bai, euskara. Euskara dotrainak binen. Dotrine.